Egunon, ongi etorri beroa, zuen festa otoizki hiruan hasi nahi izan duzuen auzotar maiteoi. Doi eskergarria izan zen Joanen bataiatzailea, bere amarentzat batez ere eta herri osoarentzat. Ohitura zenez bere aitaren izena eraman behar zuen lehen semeak. Gor eta mutu zegoen Sakarias, Jainkoari seme bat izango zuela sinestu etziolako. Semeari izena ematea, Jainkoak Joanengan zuen ametsa bete zuela onartzea zen, eta semeari izena eman zionean sendatu zen Joanen aita. Era guztietako esperientziak gordetzen ditugu geure memorian. Askotan, gerta ere gulertu ezina, gure pentsakerak aldatu nahi ez ditugulako datorkigu. Galdera eta zalantza asko, gure planteamendu okerren emaitza dira. Jainkoaren jokaera ulertuta onartu zuenean, Espiritu Santuaz bete zen Zakarias esango digu ebangelioak. Festa eginez bizi nahi dugu guk, eta horregatik Jainkoaren asmoak eta bideak ikasi nahi ditugu. Hasi dezagun otoitzaldi hau zutik jarri eta pozik abestuz. Jainko gizone bilari, eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren maitasuna eta bakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, gaur San Juan bataiatzailearen jaiotza festak biltzen gaitu maitasunaren maira. Auzoa elkartasunean bildurik, lurraren emaitzak eskuetan ditugula, esker honez eta pozik gatoz gure jauna gorestela. Hasteko, eskadezagun gure pekatuen barkamen. Jesus jauna, egun berriaren argi betea, erruki jauna. Jesus jauna, dena berritzen duen bizipoza, Kristo erruki. Kristo erruki.
jauna, berri honeta pozbete haren idurria. Erruki jauna, Erruki dakigula jainko guzti zahartsuak, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintzat. Aintza zeruetan jangoiko bapari. Eta bakean lurrean haren gogoko gizonei, baina handita eder zaitugulako, gorazun bedeinkatuatzu, gorespen zuri auspenzadur eskerra zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztian duna. Denok. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, eskerrak Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oikainko, zeure semearentzat herri onona prestatzeko sortu zenuen Juan Bataiatzaile santua. Emaiozu zeure herriari espirituzko pozaren doaina, eta eraman itzatzu zeure fededun guztien gogoak, bake eta salbamen bidetik. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zu Israel nere morroi zera, zu gandut gorespena. Oso gutxi da nire morroi izatea, atzerrien argi egiten zaitut nere salbamena lurraren azken mugaraino iritsi dadin. Sinestu al nezake Isaias profeta jainkoaren aginduz esaten didana. Entzun dezagun ba. Isaias profetaren liburutik.
Entzun uarteok, aditu errutiko herriok. Jaio aurretik deitu ninduen jaunak, amaren sabelean nengoela gogoratu zen nitaz. Espata zorrotz bihurtu zidan ahoa, bere eskupean babestu ninduen. Gezi zorrotz bihurtu ninduen, eta geziontzian gorde. Eta esan zidan, zu zara nire zerbitzaria, Israel. Zure bidez agertuko dut neure ospea. Nik berriz hau nioen, alferrik nekatu naiz, alferrik eta hutsean akitu ditut neure indarrak. Baina Jainkoaren baitan zegoen nire eskubidea, Jainkoaren eskuetan nire lansaria. Orain honela mintzo da jauna, amaren sabelean eratu ninduena haren zerbitzari izateko, Jakoben leinuak harengana bihurrarazteko eta Israel herria biltzeko. Horrez jantzi nau jaunak, eta neure Jainkoa izan dut indar. Jaunak esan dit, ez da askizu nire zerbitzaria izatea, Jakoben leinuak berreraikitzeko eta Israelen bizirik geldituak itxularazteko. Nazioen argitzat ezarriko zaitut, nire salbamena lurraren azken mugaraino iriz dadin. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. eskerrak zuri, gora jaunazu, harrigarriro egin bainauzu. Denok? Eskerrak zuri, gora jaunazu, harrigarriro egin bainauzu. Jauna zuk aztertzen nauzu eta zuk ezagutzen. Zu dakizu noiz esertzen naizen, noiz jaikitzen. Urrundik ulertzen dituzu nire gogorakizunak. Noiz nabilen, noiz natzan zuk ikusten duzu. Nire bide guztiak ezagunak dituzu. Denok. Eskerrak zuri, gora jaunazu, harrigarriro egin bainauzu. Nire barrena zuk antolatu duzu. Amaren sabelean zuk egio nauzu. Gora zu ainarrigarriro egin nauzulako. Zuk eginak hain miragarri direlako. Eskerrak zuri, gora jaunazu, harrigarriro egin bainauzu. Joanek bihotz berritzeko bataioa hotsegin zuen. Jainkoak aukeratua izanaren notizia baina bikaina isilean gorde aldaiteke. Zuei bidali zaizue hitz hau esango digu eta esango die San Paulo apostoluen eginak liburuan orain irakurriko dugun zati honetan.
Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, honela mintzatu zen Paulo. Jainkoak David eman zien errege, honetaz aitormen hau eginez. Aurkitu du David, Jeseren semea, nire gogoko gizona, ni nahi guztia beteko duena. Itzemana zuenez, honen azitik aterazion jainkoak Israelik salbatzailea, Jesus. Hau etorri baino lehen, Joan bataiatzaileak bihotz berritzeko bataioa hots egin zion Israel osoari. Eta bere bizitza bukatzera zikoanean, honela zioen Joanek. Ez naiz ni zuek uste duzuena. Badator nire ondoren beste bat. Eta ni ez naiz inor haren oinetakoak askatzeko ere. Senideok, Abrahamen ondorengo zaretenok, eta zuek Israelen jainkoa gurtzen duzuenok, geuri bidali zaigu salbamen hitz hau. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Israeldarren iritzi eta pentsakerek astindu ederra hartu zuten, jaunak Isabeli egin zion erruki handia jakin zutenean. Ez algera, gor eta mutu geldituko jainkoaren asmoa jakiten dugunean. Notizio onak ditu beti jainkoak bere seme alabentzat. Presta gaitezen, Jesusi entzuteko, zutik eta aleluia abestuz. Kanta dezagun, aleluia. Zu aurra, goikoaren profeta deitua izango zara. Jaunaren aurpegi aurretik joango baitzara, hari bidea prestatzera. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Etorri zitzaion ordua Isabeli eta semea izan zuen. Entzun zuten auzokoek eta ahaideek jaunak egin zion erruki handia eta zorionak ematen zizkioten. 8. egunean aurra erdaintzera eraman zuten eta Zakarias
deitzen zioten, aitari bezala. Amak ordea esan zuen, ez, Joan izango du izena. Haiek berriz, ez duzue zuen senitartean inor izen hori duenik. Orduan, aitari keinuka hasi zitzaizkion, ea zer izen eman nahi zion aurrari. Eta hark, idatz ohol bat eskatu eta idatzi zuen, Joan du bere izena. Eta denak harriturik gelditu ziren. Bat-batean askatu zitzaion mingaina eta hitz egiten hasi zen eta jaungoikoa goresten. Beldurrak hartu zituen auzokoak eta berri hau Judeako mendialde guztietan zabaldu zen. Entzuten zutenek beren barruan pentsaka honela zioten. Zer izango ote da aurrau? Jainkoaren eskua harekin baitzegoen. Aurra hazten ari zen eta bizkortzen haren espirituan. Eta basamortuan bizi izan zen, Israel herriaren aurrean agertu zen egunera arte. Jaunak esana, Eskerrak Auzota adiskideok, lehenbiziko hitza zorionak emateko da. San Juan eguna, Arantzazuarron eguna baita. Urtero hemen biltzen gara gure auzo eguna ospatzera. Eta bertan biltzen ditugu bizi izandakoak eta biziko ditugunak. Denbora guztiak berdinak dira erlojuari begira. Baina egun guztiak ez dira berdinak egun bakoitzean bizi dugunari erreparatuz gero. Gaurkoan, Arantzazun bizi garenon eguna denez, hemen bildu gara eta ez da ohikoa astearte soil batentzako. Normalean astearte baten ez gara hemen egoten. Beraz, bizia ospatzen dugu. Eta egun berezia da gaurkoa, zorionak horregatik da. Berezitasun honetan presente egiten ditugu auzoan bizi garenon guztiak. Orain hemen bertan egon ala ez. Arantzazu auzoko biztanleok oso ezberdinak gara. Aurrean ditugun lore sorta hauek erakusten duten aniztasunaren antzera. Familia bakoitza mundu bat da, jatorri ezberdinetakoa gaude, bakoitza bere lanbiderekin, edo jubilatuta, edo gazteak, edo bizitzako momentu diferentetan bizi gara, ezberdinak. Baina guztiok batzen gaitu lekuak. Hemengo mendi hauen artean bizi gerelako. Eta hau ospatzekoa da. Eta urtero bezala, kontuan ditugu baita ere gure aurretik izan direnak ere. Haiei esker garagu, eta horiek ere presente egiten ditugu gaur hemen. Familietakoak, hemen komentua bizi izandakoak, eta enfin. Importantea da nondik gatozen jakitun izatea. Baita etorriko direnak ere kontuan izatea. Presente daude
imaginatzea ezinezkoa egiten bazaigu ere. Ze izango da, hemendik 20 urtera ez dakigu, edo 10 urtera. Baina izango da. Eta horiek ere hemen biltzen dira. Auzoko festa ez da gure festa bakarrik, hemen gaudenon festa. Jende askoren festa da. Ez da beste egun bat gehiago ez, gaurkoa. Evangelioari begiratzen badiogu, bi kontutxo besterik ez ditu esango. Lehena, konturatu gera, izen kontuen goara berak entzun ditugu. Zakarias dela, Joan dela, juduen munduan, izenak garrantzi handia zuen garaia egiten bintzat. Izenak pertsonaren esentzia, barne egia adierazten baizuen. Familia edo herriaren bizitzan izango zuen lekua, beteko zuen misioa, zeregina adierazi nahi zuen, izenak. Orduan, izena jartzea oso importantea zen. Eta tradizioaren arabera, Zakarias izena zegokion jaiotzear zen aurrari, eta hori entzun dugu. Eta Zakarias izenak zera esan nahi gomen zuen, jainkoak gogoan du. Zer du gogoan? Salbazio historia, jainkoaren fideltasuna, haren promesa. Beraz, Zakarias izenak izen ederra zen. Baina gurasoek, Zakarias eta Isabelek, Joan izena jarri nahi zioten jaiotzear zan aurrari. Eta Joan izenak hauxe esan nahi du. Jainko errukiorra. Jainkoak bere errukia egiten duela. Jainkoaren errukiaren ordua dela. Alegia. Eta Joan, jaiotzean zegoen aurrori, Jesusen aintzindari zen, kristauon tradizioan. Jesusen aurrelari. Eta Jesus izenak jainkoak salbatu egiten du, esan nahi. Beraz, Joan deituko dioten aurrori bere bizitzarekin jainkoak erruki egiten duela iragarriko du. Jainkoa bere salbatzaile gisa datorrenean. Izen kontuak ez dira bakarrik, kuriosidade bat, baizik eta azpetik esan nahi handiko hitzak dira, ziren bintzat. Gure artean ez da inbeste, baina irakurgai ulertzeko importantea da hori. Eta horren arabera bigarren kontua. Izen joko bat besterik ez da izango behar bada, baina badu bere esanai egokia gure bizitzarako ere. Kristauontzat bintzat, jainkoa salbatzaile agertzen zaigu, errukiorra. Ez bakarrik zer den adieraziz, baizik eta zer egiten duen erakusteko baizik. Eta gu ere, Joan bezala, jainkoaren errukia bestei adierazten diegun, adierazten diegun geure biziaz. Gu ere, Joan izatera, ez izena, bakoitza bere izena du, baina Joan izatera dituak gaude. Jainkoa errukiorra da. Eta horretaz, gure mundu hontan, baten bat pizten baldin bada, esnatzen baldin bada, esaten du hemen, denak harriturik gelditu ziren, gaur ere jendea, harriturik geldituko litzateke hau entzutean. Beraz, ospat ezagun, geure auzoko festa, eguna, hemen paraje hauetan, gizon emakumeak osatzen dugun elkartea, hemen gauden ona, eta besteak ere bai. Eta ea errukiorrak eta emankorrak gertatzen garen auzokidentzat eta beste guztientzat ere.
gaurko eguna ez da bakarrik geure kolkorak, geuretik ateratzeko ere bada. Eta, guri ondo badikoak igu, ea besteentzako ere, guri ondo joate horrek mesede egiten die. Ospa dezagun. Eta zutiturik egin dezagun gure fedearen aitormena. Sinisten alduzue Jainko aita ahal guztiduna zerrulurren egilea? Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jaunaren aurrelariaren festaburu honetan, aurkez diezazkiogun jaunari gure eskariak usterik onenaz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza, aita santu, gotzai eta kristau bakoitzaren alde. Beti bihotz berrituz eta jarrera zintzoagoz bizi gaitezen. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Auzoko gure familien alde. Gure sinesmena berrituz, gizalege sakon eta ederrean bizi gaitezen. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Sufritzen duten guztien alde, gure etxeetako gaixoen alde, kartzelan daudenen alde, gerran sartuta dauden herrien alde. Denentzat mundu hobe bat bizitzeko aukera eskadezagun. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Eukaristia ospatzera bildu garen guztion alde. Gure artean bakea, bihotz zabaltasuna eta senidetasuna ugaritu daitezen. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Entzun aita gure eskabideak eta izu zure maitasuna mundu guztiaren gainera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta orain, ekarri dituzuen lora sortaguek bedeinkatuko ditugu.
Jauna, lora sorta hauek eskuetan hartuta etorri gara gaur zuregana. Udari hasiera eman diogunean, zure bedeinkazioa eskertu nahi dugu. Zuk egiten dituzu gure lurrak emankor, zuk ematen diezu bizia izaki guztiei, zuk edertzen duzu fruituz eta loraz gure bizitza. Zuk emandako doain ederrok zuregana ekartzean, jaso ezazu gure bedeinkazio eta gorespena. Eta lora hauekin batera, geure burua zeure zerbitzura ematen dizugu. Bedeinka itzatzu lora sorta hauek, eta bedeinka gaitzatzu gu ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Mundua ederrekin duzulako abesten dizut jauna. Argia argi egin duzulako abesten dizut jauna. Erreka garbi egin duzulako abesten dizut jauna. Agapeko itxasuagatik, usain gozoko loreagatik, goiko zeruaren urdinagatik, abesten dizut jauna. Nire aita zarelako, nitaz ezin zarena aspertu. Gaur gitarronek arraia besten du, da nire itzaean dioak iztu. Gaur gitarronek arraia besten du, da nire itzaean dioak iztu. Izakia kreatu duzulako abesten dizut jauna. Dena maitez babesten duzulako abesten dizut jauna. Gizaki ona eta onzarelako abesten dizut jauna. Eman diguzun maitasunagatik, pobreak aintzat hartzeagatik, gure eskertxana barkatzeagatik, abesten dizut jauna. Gure aita zarelako, gu ezin gaituzuna baztertu. Gaur pobre honek arraia besten du, bere sentimendua zuretzatu. Gaur pobre honek arraia besten du, bere sentimendua zuretzatu. Senideok,
Egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Emaitzez bete dugu Jauna zure aldarea, San Juanen jaioteguna egoki ospatzeko. Berak esan baitzuen munduaren salbatzailea hurbil zegoela, baita erakutsi ere ura etorri zenean. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunak aldauzkagu, eskerrak jangoiko gure Jaunari, egokita eta zuzen. egokita bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, Jauna, aita guzti santu, Jainko ala guzti du betiereko horri, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Honen bidegile eta ama guztien semeen artean handiena den, Joan bataiatzaileagan zure miragarriak goresten ditugu. Jaiotzan poz handia ekarri zion munduari, eta jaio aurretik ere, amaren sabelean jauzi egin zuen pozez. Gizon emakume guztien salbatzailea etorri zitzaionean. Profeta guztien artean, bera izan zen, Jainkoaren bildotsa ezagutzera eman zuen bakarra. Berak bataiatu zuen Jordan ibaian bataioaren egilea. Urari salbamen indarra emango ziona, eta odola isuriz egin zuen aitormenik handiena Kristo Jaunaren alde. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri, Jainko guztiz handi horri, etengabe kantatuz. Santu zara bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aita agustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure ara zeru eta zarena, santu izan beri zure izena, etor beri zure reina, egin beri zure naia, zeruan bezala lurrean Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira, zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Gaunaren bakea bedi zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogu bakea elkar. Jagoikoaren bintotxa, zuketzen duzu mondoko pekatua. Jagoikoaren bintotxa, zuketzen duzu
ondoko bekatua. Emaiguzu papera. Ona hemen Jaungoikoaren bildotsa, Joan berak esandako hitzak dira hauek. Ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak Jaunaren maiotara deituak. Gurekin egon, gurekin Jauna, kanta dezagun denok. Gurekin egon, gurekin Jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, gurekin egon, gurekin. Zertaz mitzo zineten bihotzinun, ibili zola bihotzinun. Ana Jerusalenen eren egun, Jesus indela eren egun. Gurekin egon, gurekin Jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, ilunina, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun otoitz. Zerutar bildotsaren mahaian indar berritu gaituzu Jauna. Egizu, Joan bataiatzailea santuaren jaioteguna pozez ospatzen duen elizak, ardezala bere salbazioaren egiletzat, Joanek etortzekoa zela aldez aurretik iragarri zuen ura. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Gure bizikerak helmuga zuzen eta zintzo bat daukanean, eta ondo oinarritua dagoenean bakarrik asmatzen du bizitzen. Jainkoa nor den eta ni nor naizen jainkoarentzat jakiten dugunean asmatuko dugu bizitzen. Eta bizitzen asmatu dugunean sortuko zaigu egiazko festa bihotzean. Akaberarik ez duen festa sortuko aldizu jainkoak zuen bakoitzaren bihotzean. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedenka zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen.
Gazte jaunaren bakean. Eskerrak